Kaixo, ongi etorri Nafarroako errentamendu kontratuen erregistrora. Dakizunez, Nafarroan derrigorrezkoa da ohikoak edo iraunkorrak diren alokairuak erregistratzea, eta orain aldi baterakoak ere bai, eta ez berriak soilik. 2019ko urtarriletik indarrean dauden kontratuak ere bai. Tutorial honetan, zure jabetzako etxebizitzen alokairu kontratuei alta ematen lagunduko dizugu. Lehenik eta behin, identifikatu eta sisteman sartu behar duzu. Nor bere izenean edo beste pertsona baten ordezkari gisa sartzeko bideoak ere ikus ditzakezu. Behin barruan zaudela, eman kontratuaren alta botoiari. Begiratu goiko menu honetan, 6 urratsak egiten dituzula ziurtatzeko. Eta gogoratu aurrekora itzul zaitezkela zerbait aldatu behar baduzu. Gogoan izan izartxoa duten eremuak nahita ez bete behar direla, eta datuak benetakoak izan behar direla. Kontratua erregistratuko den etxebizitzaren datuekin hasiko gara. Helbidea sartzean, aplikazioa katastroarekin konektatzen da. Zein den aukeratu besterik ez duzu egin behar. Etxebizitzaren ezaugarriak bete behar dituzu, eta garrantzitsua da, higiezinaren energia ziurtagiriari dagokiona ere betetzea. Urrengo urratsera pasatuko gara, errentatzailearen datuak, edo gauza bera dena alokatuko den higiezinaren jabearen edo jabeen datuak. Hemen, arreta berezia jarri behar da, 100koaren batura 100 izan dadin. Adibidez, etxebizitza zurea bakarrik bada, 100 jarriko duzu. Beste norbaitekin erdibana baduzu, jarri 50, eta gero beste errentatzaile bat gehituko duzu. Ados? Ongi, segi dezagun. Errentariaren datuak, hau da, etxebizitza alokatuko duen pertsonaren edo pertsonen datuak. Bete eta hurrengora pasatuko gara. Orain, kontratuaren datuak sartu behar dira. Lehenengo gauza datak dira. Hemen garrantzitsuena da honako hauek bereiztea. Formalizazio data, hau da, kontratua sinatzen den data. Indarraldiaren data, noiz sartzen den kontratua indarrean, hau da, noiz sar daitezkeen alokatu dutenak. Segi eskatzen dizkizun datuak betetzen. Jarri adostutako hasiera errenta, finantzaren zenbatekoa, babestutako etxe bizitza den edo alokairu poltsan utzitakoa, errentamendu mota iraunkorra edo aldi baterakoa bada, hileroko errentan kontuan hartzen ez diren gastuak badaude, aparte kobratzen direnak, komunitateko gastuak esaterako, eta hileroko errenta eguneratzeko modua. Hemen, oharretarako eremua dago, zerbaiten berri eman nahi baduzu. Urrengo urratsa garrantzitsua da. Igo aldeek sinatutako kontratua erregistratuta gera dadin. Jarri arreta zein formatu onartzen diren eta artxiboek izan dezaketen gehienezko neurrian. Amaitzeko, egiaztagiria sortu behar duzu. Hemen, sakatzen baduzu, datuak zuzenak direla egiaztatuko duzu. Irakurri eta onartu pribatutasun politika. Bestela ezin duzu aurrera egin. Eta botoia sakatu, egiaztagiria sortu. Itxaron pixka bat. PDF agiria sortuko da zuretzat? Eta listo, zure kontratua alta emanda dago. Hau egin ondoren, prozesuan akatzen bat dagoela ohartzen bazara, atzera egin, aldatu eta segi akatsa zegoen lekutik bideo honetan azaldu dizugun bezala. Bideo gehiago ikus ditzakezu kontratuak erregistratzeko, aldaketak egiteko edo bertan bera uztea nola egin jakiteko. Laguntza behar baduzu, hemen gaude. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.